egia esan, ez da normalen lukitzen ditugun ekitaldi motak, eta orduan iruditu zaitu oso interesgarri eta baita ere beharrezkoa. Uste dut garrantzitsua izan dela bi urte barru guztiok egongo garelako kotxe baten barruan, eta uste dut kontziente izan behar garela ez dela tontakeri bat. Horrela dakigu zer gertatzen den, eta horrela goaz preparatuta. Guztia, baina nizut gehien bat abiz zuhiltzailea ikusti dituen gauza guztiak, oza, imaginatu aldi izan ditut eta iruditzen zait super gogorra. Niri arrebak beren neba galtzearen itzaldiaren partea. Lehenik eta behin hankarik gabe etorri den mutila. Ba, bertatu zaiona eta bere familia nola lagundu dion, bere bizitza nola aldatu den hainari, oza, egun batetik bestera. Eta bestalde batetik, bideoetan agertzen ziren pertsonak mugikorra erabiltzen eta bar, nire gurasoak gogoratu ditudalako, behin baino gehiagotan ikusi ditudalako horrela eta pentsatu dut, ostras, oza, hau ez da broma, hau gertatu daiteke. Iruditu zait oso dinamikoa eta egokia gure adineko pertsona batentzat egin duten modua. Dami iruditu zait oso forma ona interaktiboa egiteko klasea eta interesgarriagoa egiteko. Hasieran neuen como izarraroa da, nor dago hitz egiten. Bideo honetan, zer da gaizki egon dena patinetea espaloitik joatea eta parte? Ondo iruditu zait, azkenean bakoitzak horrela esan aldu nahi duena. Gure artean interaktuatzeko eta horrela adi egoteko modu bat da. Gara, egun hor, ez uste aukeratu duzu, ba? Bizikleta. Uste dut, mota honetako itzaldiak direla beharrezkoak eta asko eskertzen dut hau jasotzea. Dot bidami, suposatzen dut dala lehenengoa, eta bigarrena ez izan tuntuna eta zentsuagaz jokatu bidean.